Eguerdion, Joseba, Nerea Larrabenaz eta Kortezugin gaude, Basondoko babeslekuan. Etorri nerekin eta gure animaliak erakutsiko dizkizut. Etorri! Basondo da fauna basatiaren babesleku bat. Bertondeko guzen animaliek hirubidetik datoz. Batetik, errekuperazio zentruetatik, hemen Bizkaian adibidez Gorlizen daukagu errekuperazio zentrua, Araban adibidez Martio da, eta Gipuzkoan Arranoaren etxea deitzen da. Behin sendatute, naturan euren kabuz ezin direnak bizi direz. Bigarrena da, programa berezietan edo espeziaren berreskurapen programetan sartunda dauzen animaliek. Horren kasu izango zen bisonteak adibidez, programa berezi baten Europa mailako programa baten sartunde dauz, eta hor bai gara hazkuntza zentroa. Eta gero bukatzeko hirugarren bidea izango zen partikularrak eta seriduten dozkoezen animaliek. Honek normalien untxizek, kobaiak, dordokak eta horretarikoak izaten diez. Gure helburua azkenean pedagogikoa da. Urtero, ona datoz ia 10.000 ume eskoletatik, eta 10.000 ume horiek jasotzen dute mezu bardine. Natura oso ondo zaindu behar dugule, eta naturan animali pilo bat bizi direzela eta horrek be zaindu behar duguzela. Asteburuetan eta familia ugari datoz, mezu bardine emoten dotzegu. Natura zaindu behar dela. Honek direz gure orkatzak. Ondo hasi direz, oso zaila da aurrera ataratzea, ze esne aldaketa kostabitzen zaie pilo bat, baina lortu gendun eta hementxe dauz uste dute nahiko posik dauzela eta geu ere posik dauz. Normalean errekuperazio zentruetan eta saiatzen direz naturara bueltatzen. Hori da euren lehengo helburue, baina ezin badirezen bueltatu, azkenien gu pres gauz hartzeko. Lur otsoaren tokira sartu gara. Otso hauek dauz babes programa berezi baten sartuta. Basondon jaiotakoak direz, gaur egun desagertuta dagoena. Gaur egun Karrantzatik eta hortik badabiz otsoak, askatasunean bizi diren gutxi hoiei zeozer gertatuzkero, edo gaixotasunen bat, edo horretariko zerbait, hemen dekoguz ale hauek prest ugaltzeko eta gero kumeak naturan askatzeko. Bueno, Joseba, orain sartuko gara gualabien tokire. Eta zuk esango duzu, zer egiten dute gualabiek hemen? Orain berton azalduko dizuet. Hauek etorri ziren gurera dekomiso batetik. Eta hauek hemen azizkero edo ona ekarrizkero, euren tokietara bueltatzeko oso zaila dekie. Zaintzen dugu zahalik eta hobien, eta egiten dugu sentsibilizazio lana umiekaz eta bizitariekaz azaltzeko zelan kanpoko animaliek edo animali exotikoak ezin direzela horrela hartu. Hartu neta jan, ez duzu nahi? Hemen deko zue Bizenta, gure bisontea, eta orain gaude arbaten zain. Hemen deko guzen bisonteak kumeak izateko aukera emoten dotzeuela. Zetarako, gero espezia ia errekuperatu egin da, kontuan hartun da, lehengo guda amaitu zanean, Europa osoan, 54 bisonte bakarruk geratu ziela, gure moduko zentruetan. Gaur egun ia 7.000 daude, eta batzuk bueltatu direz Bialowezara, Poloniara. Amen. Adarzabalak. Honek Europatik desagertu inzien ere, eizagatik. Euskal Herrian ere zabalduta egon zan, baina desagertu inzan. Orain batzuk dauz eta espezia errekuperatuta dau. Hemen familia handia daukagu, eta ikusten dozuen moduen, jatunak direz. Bakarrik dituzte adarrak, arrak direzenak, burrukarako. Irabazleak bakarrik izango ditu kumeak eta aldeko emeekin. Bueno, Joseba, nik lana daukat, baina konbidatuta zauz. Etorri mesedez Basondora, Kortezubira, eta ikus-entzuleok hemen gaude eta naturaz ikasi eta gozatu nahi badozue, etorri mesedez.